Badakizu book trailerra zer den? Liburu bati buruzko bideo laburra da. Ikusi orduko liburua irakurtzeko gogoa ematen duena. Interneten bolo-bolo dabiltza. Zuk ere egin dezakezu zurea eta liburu gaztea book trailer lehiaketara bidali. Sari ederra gaude jokoan. 12-16 urte bitarteko gazte gipuzkoarra bazara, animatu eta parte hartu. Nola? Proposatutako liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat osatu eta muntatu zure bideoa. Zure ikastetxeak lehiaketan izena eman badu, osatu taldeak gelan eta hasi lanean. Bestela, zure kontura ere parte har dezakezu. Berdin-berdin. Liburu bat irakurri, taldean bildu, gidoion bat osatu eta muntatu zure bideoa. 2014ko martxoaren 14a da bideoak bidaltzeko azken eguna. Irakurri, sakaturrek eta parte hartu. Informazio gehiago webgune honetan.